Ongi etorri gamer-ontzira. Gamer-ontziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Zaldeon ongi etorri Gamer-ontziaren 80. atalera, danera laugarren denboraldiko 31. atala dago, eta badakizuen bezala, astelena, bosterdeak eta Gamer-ontziaren Twitch kanalean zuzenean grabatzen dugu. Gero, naiz irratean FM-ean igandetan, 8:00 aurrera entzuteko aukera izango duzue, eta gero, baita txapa irratean. Eta hori honen guztiaren ondoren, zuen ohiko plataformetan izango gaituzue baitza ikusgai ero entzungai, bai, e-books, Peertube, YouTube, Spotify, eta horrelakotan. Gamer-ontzia komunitatearen berri izan ero parte hartzeko, gamerontzia.eus webgunean gare, eta almena izango duzu sartu eta danetik egiteko, eta bestela Gamer-ontzia bilatu Telegram kanaletan, eta hori izatenga baitza, 200 piku lagun eztabaidatzen. Honez gain, gaur be hainbat albistekin gatoz, eta nerekin die Aritzo Driosola eta Landerun Zueta. Atzaldeon. Apa, bai. Atzaldeon. Komentatu, Ba, Telegram talea esan? esan dezu, eta, Landarrek argituko egu zaktuki, baina zozketa dagoela martxan, hori da. Yakuzare jolazana, baina ez dakit Telegram taldekoa dan soilik edo sare sozial guztietako. Ez, orokorrin zabali dau, bai. Steamerako, PC-ko bertxinoa suskatzen gabiz, Yakuza Like a Dragonena, hau da berez Yakuza 7 izango zana. Okerrezpan hauen, bizer arte dau zabalik, aste arte orduen ja FM-etik etxuten zabaltzen ez duzu parte hartzeko aukera erikuko, baina gure asmoa bai bada sosketa gehiago etxen jutiena, orduen, adibiki eta horre sare sozialetan, Telegramen, Discorden partekatzen duguz. Bai. Pasarbidi, ez? Horregaiti laguntzen da, bez? Piskat gamerontzia.eus edo Telegramen egotiak, olako gauzetarako be, piskat arintasuna emoten da belako. Hori da. Bueno, albisteetara joango ga, ondo baderitzo zue. Hori da. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Eta lehenengo albistea, N handiarekin hasiko dugu, Nintendorekin egin zuzen be, eta zehazki, agindutako kontsola berri horrekin, ez? Ja, gero eta gehiago entzuten die, zurrumurruak egi bihurtzen hasten die, eta ez dabe aurkeztu, baina honi buruz mintzatu da, Shuntaro Furukawa, Nintendoko presidentea, eta urte fiskalaren bukaran egindako bileran, aipamen batzuk egin ditu. Switcharen oinortekoa, aurtengo zerga urtean aurkeztuko dugu, esan dabe. Eta, zerga urtea, noiz bukatuko litzateke, Lander? Datorren 2025ko martxo bukaeran izango zen. Normali hori zeten azta. Apirilen hasten da, zerga urtia, eta martxoan bukatu. Hori da, eta, hori esaten dana, aurkeztuko dugu, ez dakigu merkaturatuko dugu, baina, hainbat iturrik bai esaten da bela, ez? 2025ko lehen hiruhilekoan merkaturatuko gotedan, eta hortaz, aurkezpena lehenago izan beharko litzateke, eta badirudi, ez, urte bat baino gutxiago geratzen dela, Switch bia edo Switcharen urrengo bertsioa ezagutzeko. Gaina paroi, aurrekoan komentatzen genuen, ez? Azken aldian paroi bat izaten nahi da jolasetan Nintendo Switchean, esan nahi jolas potenteenetan, eta agian beti izaten genuen, ez? Igual pausa hori izan daiteke kontsola berria aterako dutelako eta jolasoik erreserbatzen nahi dialako kontsola berriaren irteerako. Ez dakigu, baina... Ziurrenik bai, ez da? Orain hau entzun degun honekin, zea hori, idea edo hipotesi hori gehiago sendotzen dala nire ustez. Bai, eta konfirmatu da benez, Nintendo Direct berria ekainean izango dala, betiko bezala, baina ez da bela kontsola bertan aipatuko, ez? Aurkezpen hortan izango dalako, aurrera goengo dana, orduan, ziurrenik hor, jokoak aurkeztuko die, eta ez dakigu izango dan, Switch, lehenengo Switcharen azkenengo jokoen
taldiak edo, baina bai izango da itxura, izango dela gutxienez, Switch 2-aren lehen jokuak, edo zerbait intergenerazionala, ez? Ez da gizela ikusten duzu. Bai, normalena ja. jolasak intergenerazionalak izate izango litzake. Ja, gentito bera zurrumurrokaz, da, bueno, apurbet horre Redditen eta bildire, ez? Zurrumurruen edo jaspaldiko filtrazioan bilketi gehitzen. Eta hori aipatzen da, ez? Adibidez, Fire Emblem barrize ikusteko aukerak egon lehik ezela, ze aspalditxik, kometetan da, ja, beste remake bat jasoko gendule, gero Mario Kart bederatzi aipatzen da hortik, bueno, joku pilloa, Donkey Kong barri bet, orduen, klaro, ez dakigu izango badan Switch barri horretarako edo kontsola barrieko, edo Switcheko azkenengo jokuen artin egongo baziren ez da, adibidez be hor dauz Zelda Wind Waker eta Twilight Princess HD bertsinoak, aspaldi itxik ez, entzun dugu zela zorromurroko horren inguruen, Wii U-rako estrenen ziren berez, eta danok espero gendun Switcherako begotie, baina ez dugu ikusi, orduen igual amaitzeko nahikoa proposak izanako ziren, ez? Zelda gaz hasi da Zelda gaz amaitzu. Bai, ematen da baiet. Eta, karo, zurrumurru honek berez fundamentua dauke edo die esperientziak emandako zerbait. Ez, iturri desberdinek esaniko dira orokorrien, batzuk ez, hobeto asmatute bezatxuko kerrau, baina, bueno, ikusko dugu ja egitze dizen. Esan moduen, ekainien izango da, betiko eirue ordezkatzen daben direktori, ez da, eta bardan ikusko dugu dana. Bueno, eta, komentatzeko ez, eta komentatu izan duguna taldean bai, irten dela Nintendo Switcha bi ez da izango, ez da? Izango da Nintendo Switch Attach, izango da izena. Osa, que mendik aurrera ingo dugu berba Nintendo Switch Attach bezala, eta espero dugu, ez izatea Wii U bezala, baizik eta benetan denbora baterako geratzeko etortzia. Eta espero zenzeti hori izena, betzen daiko itxuz izaitxea. Nahi oso... Uste dozu ez dala izango azkanian, aldatuko dala? Ez dakit, hori agertu zen YouTubeko inkesta baten, ez, izen hori, orduen, dano garatu ginen apurbet YouTube hau nondik eta dugu, edo zer pasea hemen, baina bai, izelik, Bueno, badakiguna da espezifikazio batzuk, ez? Teknizismo batzutan sartu die, eta lehenengo Switch originala, Nintendo Switch originalak 4 GB RAM eta 32 GB ROM, ez? Memoria baldin bazeukan, bigarrenak eukiko da 12 GB RAM eta 256 GB biltegiratzea. Orduan, bueno, logikoa da bezala, ez? Aurrera doia, ikusiko dugu baitza jokua esemat okupatzen da, egia da oso gutxi ematen dabela kontsola, generazio berriko kontsola baterako, baina Nintendoko jokuak nahiko onak die espazio gutxi erabiltzen. Orduan, joku handienak beukitzen da 18 GB inguru gehienez, orduan, bueno, egokia izan daik, ez da. Gainera beti egongo da kartutxoak edo kanpoko biltegiratze txikiak, ez, joku bakoitzeko, así que pentsatzen dut ondo dimensionatuta egongo dala hori. Bai, azken eureko hori autotu badaben, jakingo da belako da, ez da, ze memorietan ebiliko dizen eta bar, ze matokupiko daben, ikusko dugu ja. Rama... Bai, esaten dut... Ez, Ramarena dala oso arraro, porque hori komentatzen jardu ginen nioberantziako Telegram taldean, eta bueno, bat, erabiltzaik ezate zuten 12 GB arraroa zala. Baina, bueno, gero uste Lander zeuzinala esaten zenuna, ez? Hainbatetan, Apple-zan erabiltzen dituna baitare 6 GB memoria ramak, estikak. Hortaz, aian hortik jun daiteke, 6 GB bi dauzkala. Bestela oso arraroa. Bera, filtrazio hori epatzen da, 6 GB bi zingo dizla. Bai, eta, ez da gero dual channelero aprobetxauko da ben, edo zela funtzionauko da ben. Gertatzen dana da esaten dut. Emoten dau gutxi, ez? Igual esaten duzu jendiak, baina nire ustez ez dago sartu beharrikor. Osa, era jakingo da, benetan jokuak ze exigitzen dutzen, bai prozesadore aldetik, bai memoria aldetik, eta erentzako nahikoa baldin bada, badakigu Nintendo ez da bilela burrukan, ez da grafikoki potenteena izateko. Orduan, bueno, ez da, ni Nintendoren Switcharen jabe bat izango banitz, ez ninoan arduratuko, osea, ez sebez. A ber, ez nuen ezaten gutxi doazko gatik, baizik eta 12, normalean 8 multiplak izaten dialako. Bai.
Amasei hogeita hamabi. Gana ipatu behar da hori, ez da, barriro badan kontsola eramangarri ze, oreka bat mantendu behar da, beraz, potentzia aldetik eta bar, gero bateriz ez erretako ordu batzuk kontu ez, ordu batzuk pase hostien. Orduen, bueno, nien nintzen arduratuko bez askorik. Zehaztapenak horrek dire, edo izen uste dugu horre dizela behintzet, baina badakigu Nintendoen indarguni ez dizela grafikoak, baizik eta beste esperientziak eskaintzen da, bela. Hori da, eta hau guztia esan da gero, badakigu Nvidia T489 prozesadorea, aipatu da. Bueno, itxura danez, 48 Tensor Core berrogeita sortzi Tensor Coreko mikroprozesatzaile bat da, eta, bueno, hori aipatzen dabe, zerbait ona bezala, ze DLSS teknologia erabiltzeko, aukera eskainiko lioke, ez? Eta hor bai, agian grafikoak beste era batera tratatzeko aukera emango loskuke baita Nintendoko gailuetan, ez? Ez izatean hain potentia be, igual aprobetxatzeko teknologia berri honek, hori notizia honak izan dizke. Nik hori bat igusten dut oso erabilgarria, oso probetxuzko izango da baterian iraupenerako. Azken finean, resoluzio bajoa batean errenderizatuko duzu, hau da, prozesailua ez diozu hainbeste eskatuko. Eta ero, DLSS-a, azken finean, adimen artifizialean oinarretutako teknologia bada, eta horrekin reeskalatu, resoluzio handiagoetara. Normalean koste oso basua izate duten energetikoki algoritmo hauek, eta orduan bateria bastante aurreztu dezakezu. Nik uste izango dela batez be, telebistara konektata dauela erabiltzeko, Ze egize da horren bereizmen bajuetan, 720p eta bar, DLSS da honek aldizera erabili, baina ez dela horren erabilgarriz izango da zentsu baten, ez? Orduen bai, telebistara entxufeta eta 1080p edo 4K bai. Ez bereizmenak lortu gure bat guzen, orduntxe izango da DLSS hori benetan. Bai, ez baldin bada, baina, alde batetik bai izan lehike momentu batzetan prozesagailua ez exigitzeko hainbeste, ez? Prozesagailuari pixkat arintzeko bai. Baina, beste bat izango zen hori, telebistan eruatea grafikoak puntarago baita. Osa, biak, ez, izan lehizken eruzte. Azin errendimendu barri eukitzi, modu eramangarri zen, edo telebistara konektuta, ez? Joku ez 720 ejekutatie, da aurrera. Bai. Ero gutxi aurra, ez da egite... Bai, txatea norbaitek aipatzen du, norbait bere izena da, erabiltze izena, baina ezaten duna, memoria ramari dagokionez, hori mugatua on daitekela third party inguruan, zehazken finean, konpainia guztiak ez dutelako lortzen Nintendok, bere hardwarearekin egiten ditu milagroak egitea. Eta gainera beste batzuentzako baien komplexua izan daitelako normalean 8 edo 16 gigatarako jolas bat egin dezunean, gero de repente 6 gigako bi RAM mekin egin behar izatea. Ez dakit ze puntutaraino hori komplikazio izan daitekeen. Ez dut uste, nik uste dute, ez dala kudea, ez duzula esak berezirik egin beharko baizik, eta, izango da seguramente merkeagoa ez egitea 16ko bat. Amaseiko rama ez ipintzea, eta merkeagoa egongo da, kombinazio bat 12ko ipintzeko, hori da nik uste dutena, Eta printzipioz, programatzerakoan ez da egongo arazorik. Igual, hardwarea diseinatzerakoan, baina, hori ja, pentsatu da Nintendoko ingenieriak ingo da bela, eta listo. Ez dut uste, horrek, baina bai, karo, izango dela, garatzerakoan jokoa bera, eukibiako duzu kontutan, Nintendoren mugak, ez? Eta azkenean, muga horrek, 3. batentzat igual saiagoak izango die, mantentzeko txikiak. Baina, ez dakit, hau dana da, pentsatzen dela, zela da, kabalak die, ez dakit, nik benetan nola dan. Eta bai izan da, dimentsioak handituko dituela, bai, izango die 206 milimetro, bider 115 milimetro, ez, hori parekua. Izango dira, 20 eta 11 sentimetroko katxarro bat, eta sakontasuna 1,4 sentimetro. Switch originala baino onditxu haua da, eta gainera Bloombergek esaten da, 8 azbeteko LCD pantalla bat aipatu zen, ez da? Oindala denbora bat, eta hori LCD izango dela, ez da izango hasieratiko LED, naiz eta oingo switchak eukia OLED bertsio bat, emoten daule lehenko jango diela LCD-era, eta suposatzen kostuak, ez? Hasieran aliketan merkien etaratzeko gailua. Claro, gero jungo dire gauzak txukuntzen da, ez? Beste dana hobetzen, datako dabe igual OLED bertsioren bat edo, baina
Ze ondo funtzionatu txila moten deu, lehenengo Switchen egaz. Zuebiok Vale. Steam Deckaren jabeak ziaten ez, dimentsio berri hauek más o menos nola gehatzen dira Steam Deckarekin konparatuz? Nik uste dut asko txikiagoak izango diela oraindik, Bai. Vale. Steam Decka eta Switcharen artean aldea handia dago. Handize, bai. Pantai joingoan barrein izen arren, eske Steam Decka trackpadakaz eta dana, da atxeko botoi danakaz eta Ja, asko hori handizago da. Bai. Bai, eta ez dakize puntutaraino beste bertsio bat egingo litz, txikituko leukien, Ze azkenean, nik uste dut gehiago saiatuko zela pixuak entzen, tamaina geisten baino, ze azkenean ergonomia aldetik eta oso lortuta dago, bai. Bai. Bai, gero Switch hartzi dezeroso haitzen da, ja, Steam Deckera itxu goztien, buf. Ja, imaginatzen. Batez atxeko formiga gaitzik, eltzeko ergonomia horre gaitzik batez. Bueno, eta azkenengo ezaugarri bezala, mikrofonoa eukiko leukela, eta jende asko eskatu zegoen Switchean online partidetarako batez be, mikrofono bat, ez? Jende asko eskatze zegoen, eta iritsiko dela badirudi. Gero ongo arroioa da, aplikazio ofizialara bili birdozu, eta hortik hau txata, albidetzen dutzu. Orduen ez ukitzi berak barnien mikrofono bat horretarako, ja, basan, ordue. Baina aplikazioan non ebili bezu mugikorrean edo? Mugikorrien, bai. Bai, dio. Ez nakin hori. Bai. Jo, mikrofono bat ez eukitzea, danean teknologia bat da ona garatuta. Desde el año de la polka, esaten dara. Baina Nintendo online eri txomon parte, joku eri. Ja. Etzimon horren beste garrantxo inartien. Azken nien zereko zu Splatoon eta alakoak, baina bestela Nintendo aldetik... Fortnite. Bueno, baina Nintendo nasan nahi. Bai. Eurek Ulertzen da. Horma, bueno. Jo, baina... Basan orduan. Nintendo Switchak esango nuke bazaukala... Nintendo Switchak. Nintendo DS-ak bazaukala mikrofonoa esango nuke. Ze goratzen ez, jolas batzutan mikrofonoa erabili behar izaten zenula. Bai. Zeldan eta bar, da Mario Karten putxitxeko eta narabiltzezan, bai. Bueno, Nintendo. Bueno, eta igual hola, detalle kurioso bezala, ez? Nola ezagutu ditu zehaztapen honek? Zuela gatzen dut. Horize, hau dana lortu dugu, edo entzun dugu Famiboards deitzen dan foro baten bidez. Eta antza bertako erabiltzaileek hainbat hilabete daroaz Nintendo esportazioak eta importazioak jarraitzen, aduanatako erregistroak lortzen, eta hortik ezagutu dugu hau dana. Esteko zertan egiz zen, igual modelo desberdinek hasi bidero raure da atzera ez, baina printzipioz, aipatzen danez, itxura guztizedeko, hori ez da, 10 GB RAM, 256 GB ROM, eta dimentsioana, egiz izango dela. Jo, kazetariak izango balitzazke behiratzen jarteko aduanatako registroa, baino erabiltzaile normalak izan da. Eske erabiltzaile normalak elkartzen baldin badia errediteko ari baten, edozein misterio askatzeko gai die. Bai. Interesa baldin badago, agur. Bai. Exagerado da. Bueno, ez dakit, zuei aginak zorroztu dutuen, pixkat, notizia honek, gogoa daukazuen ikusteko, ez dakit eskuratzeko, baina hor dago, Nintendo eta Switch berri hori badator, attach edo ez attach, baina badator. Bai. Igual aipatzeko, bukatzeko aipatu behar dire salmenta datuek, ez da? Switch originalanak eta bar. 151 milioi baino gehiago saldu deuz, 2017ko martxoan estrene zanetik. Eta, datorren, oingo zerga urteko aurre ikuspenak bete ezkero, beste 13,5 milioi kontsola saldu ezkero, Nintendo Switche historiako kontsolarik salduena izango zan, orduen adi horreri. Eta hortaz aparte, Mario Kart 8 Deluxe ja bihurtu da Nintendo historiako jokurik salduenien bebai. 72 milioi baino gehiago saldu da bez. Hori da, eta zein da berez oin momentuan kontsola salduena? PlayStation bize dauntxo momentuen. Beitxo. Okerespana bien, bai. Jo, Switchare baita ere asko laundu zion zeak, pandemia garaiak. Ze azken finean, zegoen kontsola bakarra zan, saltzeko moduan zegona, eta gainean ikuste justu ateraziala jolasak gogoratzen naiz Animal Crossing, kristonek. Animal Crossingek hor joko zegoen, bai, kristona. Bai, batipat, bideojokotara enbeste ohituta ez da hon jendea, neiko jolas sartzeko mundu honetan atzeingarria aurkituzun, eta baita ere ahosakoak asko funtzio izan zion
Animal Bai, Crossing. bestela salmenta honak ukituz beti hasieratik, Bai. Pandemia garai hartan, kristunak eta lortu bizela, bai sorti ukin bai aldi berien, baina ez bakarrik pandemia gaitxik, baizik eta beste kontsolak krisi egoera horretan egon zirelako, PlayStation 5 eta Xbox Series barrizek, horrego esan Nintendo topera. Baina bestela zikira batetik ondo saldu izen da, kontsoli izen da, eta asmatu inda bez, formatu horregaz, kontsola hibridoan formatu horregaz. Erikek ezateu txatean, umeak entretenituta ukitzeko kontsola ona da. Nik uste umeentzat, ez dezaten umeentzako kontsola dela, baina umeentzat kontsolarik onena dela. Dauden guztietatik. Beti izan die wholesome hauak, ez? Jokuak eta beti izan die violentzia gutxiago, edo bentsat ez da explizitua izan, ez? Beste jokuak, baina ustez, egia da, umeentara bideratuta daudena be bai die, ez? Jokuak batez ere Nintendonak. Bentsat gehien beste egin aldian. Bai, da gero eta gizau. Katalogoa da, askoz zuriagoa da, askoz familiarragoa da. Bai. Gero eta gizau, lehen bai ukitzen zen saga asko apuro deldu hauek edo, baina horrek galtzen joan dire, edo beste batzurin jarra moten joan dire, ez? Gaur egun, kenduten Metroid olan, buru datozen hain, beste saga handidan Nintendonak bai badire, zuritxo hauek edo familia oso antzako, ez da? Bai. Oso ondo, Nintendotik pasatuko ga... Zoritxarrezek izurtzera, ez, Lander? Bai. A ver, bai. Bideojokuen mundue astindu daben berriz edatorroin, kaleratxe berrizek ezagutu duguz, Xboxen, esan dugu moduen, eta ez bakarrik kaleratxeek, lau estudio itxi dabez, Arkane Austin, Tango Gameworks, Alpha Dog Games eta Roundhouse Games taldiek itxi deuz, sustien esango dugu, Xboxek. Ez que ze estudio batzuk, Bai, benetan, Matt Booty Xbox Game Studiosko arduradun nagusizek lantaldien zabalduan barne mezu baten bidez, jakin gendu nau, gero publikoen bien eta bar. Eta, erabakize tituluek eta paliabideek berrantolatzeko hartu dabela dinoie, talde batzuk berregiturak eta jasango dituzten bitartean, zenbait lankidek utzi egin beharko gaituzte, esaten mezu horretan Bootyk. Eta bai, komentu dugu ez, zelako estudioak batzuk, eta horren arire, harrigarreza segurenik tango da, ezta? Tango iztie. Hi-Fi Rise izan da euren azkenengo jokue, eurretik The Evil Within bat eta bi sortu bi esan, Ghostwire Tokyo be bai. Egiz edala ez dizela izen Xboxen jokurik antizenak, baina, nahiko balorazio honak, nahiko salmenta, bere bideratzen biezen barruen, ez da horre ikusten biden barruen nahiko honak lortu biesan. Baina batez be Hi-Fi Rush honegaz, aurreikuspenak gainditu inda bezala, aipatzen Bootikoin aste batzuk, hilabete batzuk, jokuek balorazio bikainik lortu bazen, sari mordoa lortu ban, aipatu behar da bai, ez da bela apenas marketingik eukin, jokue Xboxen aurkezpen baten iragarri eta segizen kaleratu zen, baina hortik kanpo, ez dagoen besterik, ganera, ez da airukoitz proiektu erraldoi bat ez ezebez, abikoitza dala esan leike, tango bera talde txikize da, 100 pertsona pasata deki ez. Ordeon, dan hori ez ustekoan, ez? Arrapedozkun barri bet. Ganera Hi-Fi Rush bi prestetan ibili dire, zurrumurro ekzaten moduen. Eta ganera Bootyk, hau dena, taldiek itxi hostien, bere adierazpen bat izen zen, sariak eta prestigioa eskantzen dizkiguten joko txikiagoak behar ditugu. Hau da, tangok enbazen moduko jokuek. Orduen, dan hori itxi duzku ez, apurue galdute, ez dakigu zeba emonda, itxi erau, ze hori ez da guzti zehaztu bez. Ganera bai epatu behar da bai, tango estudio Japoniarra dela, eta Xboxek urte piloa daroaz, Japonian sartu gurien, Phil Spencerek bidai piloa egin deuz, bertako estudioan bile, garatzaiek erakarri gurien ez, Xboxera eta bar. Orduen, apurruet, erabaki oso bitxize, eta bainoko ez dakiguleo zehazki zeba mondan hau. Aparte bai epatu behar da, Arkane Austin adibidez, bere azkenengo joku Redfall ondamen utza izen dela, garapenak guztiz eten da bela esan dabez, hainbat eduki gehigarri egon ziren iragarritze, baina jazto guz ikusko. Alan dabe, jokuen errendimendu ekonomikoa ez dela izteko arrazoie izena, aipatzen dugu Bootyk, baina hori bai, arazo pila egon dire, talde originalan 170 inguruk aldien Redfallen garapena zezanien edo honen hostien, baina bai gogoratu behar duguz bere joku honak, ez? Arkane Austinek Prey edo Dishonored originala garatu bazen, bere gara izen, orduen azken urtietako joku oso potentiek.
Eta Bai. pena bat alako estudizioa iztia. Prei igual da oso joku bana, baina igual etxe ban alako marka laga, baina Dishonoredek, IP bat sortu zeban oso potentia. Eta hola joatia, exagerau da, Eta, bueno, esaten dut, ez bakarriko, intzuk esan dozuna. Redfallen hasieran eta bukaeran nahiko desastre izan da, arkain falta pasau jakona, eta kiston penia, bai, hau. Bai, azkenien Redfallegaz, zerbitzu jokuek aleratu gure izen bidean, multijokalari kooperatio handi bet egunerak eta pilo bategaz eta bar, ez tala, estudizioan marki ez, beti zen dire immersive sim-erako bideo-jokuek garatzen ibili dizenak, eta horregaitzik aldeen ban, ez, 170 horrek, lantaldeko, kide gehizenak, baina peni hori da zenien, bideratu bierri noin antzeko beste joku bat eitzera, txikizago izen arren, guzti iziztie, ze Arkane Austin azkenien, egitze da, Arkane Lyon dala Arkaneko batalde nagusiz esango dugu, baina txiki honek be, hainbat joku hon eskaini zen dozkuz, eta kriston penien, niri asko atzeka batu duzten. Nik oso ondo ez dut ulertzen ze, batipat tangorena, ez? Azken finean, Hi-Fi Rush izan da jolaz bat, inbertzio ekonomikoa handirik ez dezuna egin, eta salmentak, bai, igual izugarri salmenta handiak ez ditu izan, baina errentagarritasun handiko jolaz bat izanik, aparte, hain ez bakarrik jartzen mentalitate ezeakin, negozio mentalitateakin. Ez dakiz zertarako izten dezun, ja erakutzi badin magizu errekurtso gutxirekin lortzen dizula jolaz nahiko errentagarriak egiten, eta gainera zure kontsolari balio erantzi bat emango diona, ze jolaz nahiko ezberdina da, Xbox bestela egiten ditun jolazetatik, ez dut oso ondo ulertzen istea. Eta horrei lotute barnera bai, Hi-Fi Rush da lako hack and slash erritmo joku bet, baina Devil Within bilurrezko joku bezan, Resident Evil laun estilokoa, Ghostwire Tokyo alako mundu irekiko Ubisoft estiloko bideojoku bazan, hau da, tango talde txikizi dela, baina gai dela joku desberdin handiz egitzeko. Osa, super talde balioan hitze hor, kanpora gota duzu. Eta ero, Arkane Austinena, Redfallenakin, ez dezaten justifikatuta dagoena, ze zeuru nago Arkane Austine Redfallen aurretik jolaz onak egingo zitula. Egia Redfallena, kolpe bastante latza izan dala. Ikusi beharko litzake ze puntutaraino daukan kulpa garatzaiek, eta ze puntutaraino Microsoftek hartutako erabakiekek. Eta ero, Alpha Dogek, ez da ekit. Nik uste hor garbi dagoela, ez? Redfalleko hasi zanean bitartean, garapena hasi edo bitartean jende pilo batek laga baldin bazeban, hor aginduak eta ekipoa nahi zebana ez izango oso antzekoa edo bentsat egongo ziren desadostasun oso handiak. Claro, zu juten bazinen Arkanean lanien ezin juten alako joku bat eitzeko. Hori azteko da, bain, orduen. Antzeban jendia etzegoan hortarako, hori da. Bai. Eta Alpha Dog adibidez, ez ziren oso ezagunek, baina garatu bin jokue mugikorretarako Mighty Doomsan, eta niri asko guztetan dazten, orduen penatxo beba ezintxu horretan. Eta aparte Roundhouse Gamesek ondino ez deu espankalderatu bideojokurik, iragarri bako bideojoku baten lanin ibili izan. Hau ez dabe guztizitzi, desagertu da, baina endabena da lantaldie The Elder Scrolls Onlinera bideratu. Orduen, beste zerbitzu jokuet indartzera bideratu dabe. Aipatu dugu moduen, butik ez dauz adieraziteko estudizioak izteko zergatizek aipatu, baina aipatzen danez, rumuro egin honez, hainbat iturrik esan dabe, murrizketakaz jarraitzeko asmoa dauela Xboxen. Dano jarri gara Ninja Theoryra begire, ametik egun batzutara Senua Saga Hellblade 2 kalderatuko dabe. Askok espero daben bideojokue, baina seguruenik, edo pentsena jot, Xboxen aurreikuspenak, salmenta aurreikuspenak ez da bezala beteko. Ze ez da joku handiz izan arren, ez da publiko zabalantzat egin dauen bideojoku bat bez. Orduen kontu zelako gauzakaz, Jason Schreier kasetarizek aipatzen da benez, Xboxekoak ja kaleratze voluntarizoan akordizoak lusatzen hasi dire talde desberdinetako garatzaien artean, hau da, apurka-apurke bidie zabaltzen doaz ez, kaleratze gehiago emoteko. Eta, bai, hau dana jakin jarri bigara atzera begire ez. Dano dakizuen moduen Activision Blizzard eta Bethesda erosi bazen Xboxek, honek izan dire
euren erosketan dizek, lehenengo gaitzik 78.000 milioi dolar ordaindu bazen, eta Bethesda gaitzik 7,5 milioi dolar. Eta, estrategize, danok gauz pentsetan ia zeba indaben erosketa hau, gero jenti kaleratzeko asmo auki badaben. Baina moten dabena gaitzik, azkenien euren helburu edo asmoa da, honen titulu handizekin jarte jarraitzie, Call of Duty edo The Elder Scrolls, alako mastodontiek, eta bitxartien, joku edo talde txikizek alboratzen ibiltzie, eta etxina balizo, kanpora, ezta? Hemen pixat burua lehertze zait, ze justu lehen osan dezuna, butik izan zuena, eta testualki letzen dut, lehen irakurri ezun bezala, sariak eta prestigioa eskaintzen dizkiuten joko txikiagoak behar ditugu, kaleratzen ostean esan zuena. Eta orain, helburua alima da, Activision Blizzard eta hauen joko erraldo joie potentziatzea, hori hau da nik uste dutena, hau lehenengo argiztiarren, bai. Baina nik uste dut argita garbi. Iztema dute Tango, Arkane Austin, eta ni jate hori iztema dute, butir izan beharko jo, gilipoiatzat ezartzeko publikoa, zestu eula sinisten, joko txikia eta sariek eta prestigio emango dutenan bila dabiltzala. Ze estudio txikiak izten baitu zute, hori ez da ez lortzen. Ze Infinity War bat, Call of Duty egiten duna, edo gehiago zein ez da maizut. Bethesda beraiek, horiek ez dituzte jolas txikia egiten, horiek ez diaziko jolas txikia egiten, ze ez dakit, ez dakite, baina ez da beraien espezializazio eremua, jolas txiki eta zerbait ezberdina, ez? Betiko dinamikatik ateratzen dian jolasoitako egitea, hortaz nik irutzen zait butik gezurra esaten nahi dela arpegira. Eta gero oso tristea irutzen zaidana Xboxena, bere garaian positiboki erabatean ikusten nun, estudio guzti hauek erostea Xboxek, erabiltzaile aldetik pixkat, ze azken finean jolas guzti hauek Game Passean gehituko ziala, baina desde logo jakin izan banun Xboxek estudio guzti hau erosi eta isteko arabaki hartuko zula, nahiago nun Game Passean ez ateratzea jolas hauek, baina irekita jarraitzea beraien kabuz. Horra ipatu duzu igual beste Xboxen beste zuloan dize ez, Xbox Game Passa, zelako zuloan bilakatu da azkenengo hilabetietan edo urtietan. Ze, danok ez, danori guztan asko Xbox Game Passeko arpidetzi eukitzie, 100 joku eukitzie hien 10 euro oraindute, baina, klaro, horrek zer suposatu dutxo Xboxeri. Urte pila doroi diru piloa sartzen, ez, investitzen Game Pass honetan, baina arpidunen kopuruek ez dugu gora hitzen. Saiatu dire Blizzard erosten, Bethesda erosten eta bar, eta hauren jokuek Game Passien sartzen, baina argi geratu da, erabiltzaileen gehiengoak ez da bela zerbitzu honetan mugatu gure esango dugu, ez? Nahi gura daudeko zela jokuek erositzeukin. Orduan, zer pase da hor? Barkatu, Elander, nik uste dut horiz dala arrazoia, ze Game Passa, erosketa hauek egin zianetik, Game Passean atera dian jolasak izan dira. Más o menos, igual orden kronologiko esaktua ez da zeitzen, baina Halo Infinite, bastante frakazo izan da Halo bat. Gehiago, Starfield, zebat izatez espero zana, konsola saltzeko jolazoetakoa, frakazo bat izan da. Redfall saldu zuten como la leche bezala, frakazo bat izan da. Forza Motorsport asko espero zan, bastante eski atera da. Gehiago. Baina hortik gero pentsa bizu Activisionen joku gehienak sartu da bezala, Call of Duty ez adibidez. Ez que hori izatean, Joan, eta Call of Duty bakizuna, Call of Duty sartzen bazu, zenbait jende erakarriko dezuna, ez dezu jartzen Game Passean, hortaz. Ez dut oso ondo ulertzen. Esan dute sartu behar dutela, baina noiz sartu behar dutela. Hemendik 5 urtera. Orduan. Baina azkenin ez dizla bakarrik Xboxen jokuek hori esan adiotana. Game Passien junderi elikatzen danan jokuekaz. Eta landa besta bai lortu jenti irakartzi edo. Eta orduen, karo, zauz diru piloa moten, salmentak azkenien zigortzen zabiz, ze, klaro, Game Passien jolasten dizen jokuek, ez dire salmentatzat hartzen. Orduen hori ja danak zabiz itotzen, bebai aldi berien, ez teko zentxurik. Eta bilatzen da bena, hori da, salmentak, errendimendu ekonomiko hori, baina hortik ez duzu lortuko.
Orduen hor, zulo baten dabe eurentzat. Baina produktu hona eskaini ezu, Game Passen. Esan dituten jolaz guztiak, espero zianak izatea top jolazak, eta dana frakasatu dute. Halo Infinite, Starfield, Redfall igual hoi emaian ez dago, ez dakit. Forza, Diablo laure asko espero zan, eta ez da, nik uste, Diablo 3 maian geratu dala. Hortaz... Hemen norbaitek aipatzen dugu, ez dakit Hi-Fi-Rusen meritoa datozen Tango Gameworksen eskutik, edo Shinji Mikamien eskutik. Horra aipatu behar da, Shinji Mikamik bera joku espala garatu, ekoizliz izan bakarrik. Orduan badazpadan hor, ja aldein ban Tangotik, itzi aurretik, baina Hi-Fi-Rusen bertan esan egon horren impliketa ez, beste joku kasmo duen. Egunero Microsofti antz gehiago hartzen diot Electronic hartzen. Enpresa geroz. Nik uste bizi izan dugula bideojokoen aro urrezko aro bat, eta hemendik gutxira datozen boladak, ero urteak, bentsat zerbait biziko dugula ez dana inona, eta izango da, egongo die erraldoi batzuk, gero gauzatxoren bat, baina oin nire ustez, azkenengo 4 urtetan edo 5 urtetan bizi izan duguna, izan da gailur bat, eta jaitsiko da puskat, eta igual gero berriz igoko da, ziklikoa izango da edo, baina itxura eskasa dauka, hori ikusten da, ez? Nola erortzen da bizten gaztelu guztiak, eta ikusiko dugu. Itxura eskasa dago nigaitxik, handizin aldetik, Bona, etxepatu duguna, azkenien zerbitzu jokuetara bideratzen da bizilako dana, Bai, famosuak, ez? Enpresa handia lehen itxesen moduan gauzak, oza, ja ez da bela egingo, bentsat denbora batian. Noski indie estudioak eta eren bolara doia zen jendeak, horrek izango ditugu, azkenean estabilitate gehiago dauke zentzu askotan, ez? Etorkizune horre dire, indie jokuek, retro jokuek, ez da, nire ustez bentsat. Eta bueno, ez dugu albiste bezala sartu, baino, justu Lander gaipatu zunez live service moduan jolazana. Eta baitare kaleratzeakin lotuta egon daitekeena, justu Electronic hartzen inbertsoren bilera bat egon da pasaden astean, uste izan zala. Eta hainbat gauza gaur zitutena komentatu dugu, baina bat aipatzen zuna Andrew Wilson da, ez? CEO-a, Electronic hartzeko. Bai. Vale. Izenakin kosto dute zeideta. Komentatzen zuen, Electronic hartzek behintzat asko potentziatu berdula admin artifizial generatiboan erabilera jolazen garapen prozesuran. Hortaz, ez nitzateke harrituko kaleratzen ez dezaten kulpa guztia, baina portzentaiat baitare izatea prebeitzen dutelako admin artifizial generatiboa, ChatGPT eta guztia hauek asko laundu dezaketela garapen prozesu horretan, lan asko kendu dezaketela eta hainbat langilez prescinditu dezaketela. Ze adibidez, EAK ja esan du seriamente erabiltzen hasiko diala. Así que, claro, ez da publiko itekore ez da erabaki bat hain garbi edo hain fama ona ematen dizuna, hori adieraztea, zezken finean, hori erramenta hori erabiltzen azteak esan nahi du jendea kalera doala, eta zeuk onartzen duzu jendea zeati bialtzezun kalera, makina bat egingo dulako bere lana. Baina, EAK ja ireki duzea hori, ez? Bide hori, eta nik uste besteeke besteeke ja bide hortan jardungo ziala, bat iba garatzaia handiak, eta hori ikusiko dugu etorkizunean, ea behaieke atrebitzen dian arrazoi hori plazaratzea. Xboxez jarraitxute mugiko horretarako dendi aurkeztu da bai, atzo bertan, Android eta iOS entzako jokuek saltzeko erabiliko dabe, Minecraft aipatzen da, Candy Crush, orduen hori da beste frente bat eukiko da bena zabalik ez, zerbitzu jokuek, frankizia handizek eta mugiko horretako jokuek bai. Orduen, nik ez dut oso etorkizun politxe ikusten bideo jokuen monduen, batez bideo honetik jarraitzen badugun. PlayStationek behantzeko bidea hartu deu, azkenengo PlayStation Showcasean erakutsi bide esan joku gaizenak zerbitzu jokuek ziren. Eta, badakigu ez, aurtengo urtien beztabela kaleratuko euren IP ezagunetako bideo joku barririk. Orduan, ikusteko da, norabide jarraitzen daben beste gaizenak, baina ikuste dut Ubisoft, Electronic Arts, Xbox, PlayStation, honen monstro danak,
bideo honetara bideo hau ibiltzen hasiko dizela, eta segurunik edo pentzen aiot, iguala nire burbuia txoin sartu hunde, baina jokalari gehizenok ez dugule hori segure. Ikusko da, enporigaz. Bueno, pasatzen dugu albistez. Bai, beste goza politxauetara juti. Bai, pixat entierroko txalamatika utziko dugu albo batetik, eta pixat alaiagotara jungo gea. Ze, bueno, nik uste euskarazko bideojokoatik itzeiteakoan hemen nirretza joan, bueno, izen bat aipatu badeu bat izbat askotan izan dela Ibai Oiangurenena. Eta gaur ere bera da protagonista, ze, bueno, gure komunitateko parte hartzaile oso aktiboa da, bat itzulpenei dagokionez, eta gaur ere, bueno, beste jolas bat lokalizatu du, kasu honetan Webbed da, W-E-B-B-E-D, alako, ez dakit oso ondo nola ez itzuli ingelesetik, baina izango litzeke alako saretuta edo bezala, armi arma saretuta bezala. Eta, bueno, bai, esan duten bezala, bueno, armi arma batekin zea izango da, armi arma protagonista dan jolas bat izango da, abentura eta plataforma jokoan oinarritutakoa, eta mekanika aldetik nahiko simplea dena mugimendu ez daudelako kombinazio askota, baina bere potentzialtasuna horretik egiten du, simpletasun horretatik. Esan duten bezala, armi arma batekin, armi arma da protagonista, armi arma manejatuko dugu, eta bueno, izenetik ulertzen da bezala, web horrekin, sareakin jolastuko dugu, azken finean armi arma marauna jaurtiko dugu, eta horrekin, bueno, alde batetik, bueno, zintzilikatzen jungo gea, Spidermanekin bezala, baina bueno, bidimentzioetan da. Eta ero baita ere fizika erabiliz, jolaseako fizikak erabiliz, baina bate puzzle baita ere zen beharko ditugu. Matu beharko ditugu, nola egin, armi arma zarean mekanika horrekin. Ez da jolas bat bereziki, nola esan nuke, oso komplexua dana, edo mekanikoki asko eskatuko duna ziantzat, jendeantzat, nahiko jolas sartzeko erraza izango da, gainera nahiko atsegina, lander igual kategorizatu behalko genuke Wholesome Games bat bezala, ez? Seguruni bai. Eta, bueno, esan dugu bezala, joko atseginak, eta baita kooperazioen berdezuna, respetua, dizkietasuna eta balore hauek bultzatzen ditunak. Baina, bueno, ulertzen dut mundu guztiei armi armak ez zaizkiola gustatzen, ondo esautzen dut jendeak armi arma benetako beldurra ematen diona, eta, bueno, jolas honek jolas pertsona horiekin ere pentsatu du. Eta aukera bat egongo da ezarpenetan, hori, armi arman partez, usted lander laukitxo kolorezkoak edo zirkuloak olako zerbait zala, ez? Ez dut ikusi, baina hori zebera ipatu ban Ibaik, telegrameko txatien. Orduen, alako gauzagatxik ordezkatzeko aukeri emoten dozku, ez? Armi armak ikusi nahi ez dugu zenantzat. Gogoratzeot, Skyrimen egotezala arazo hori, ez da? Alako armi arma raldoi egotezelako basuluatan, da, klaro, fobia hori ekuitzen bidenak, oso txarto pasetan bien. Orduen, hasik eran mod bidez kentzeko aukeri egotezan, da gero, gol ofizialki sartu bien bebai, edo? Ez dakitze, ez dut normalean kentzen eduki hori, baina egia da, justo arachnofobian eta armi-armen kentzian hori ez dala berria, eta hori egoten dala, eta beste eratako intsektu eta eser ez da aldatzen normalean. Eta beti izaten da armi-armen kontu bat. Bueno, kuriosua da bebai gero fikzioan nola, ez? Heroi asko, ez? Spider-Man bera eta hau, ez? Hau, ez dakit, momorro hau nahiko agradablea dien, eta protagonista dien, eta hori. Eta ez dakitan baita, ez? Kontra egiteko iritzi horri, baina, jo, berezia da, zer gertatzen den justo armi-armekin, ez? Dagoen intsekto kopuru guztiakin, nirentzat. Bueno, flipatzen. Hanka kopuru izan, beste parik. Etxean askotan abertzen zaizkibula baita ere.
Jode bai, baina danetik be bai. Bueno, eta gero jokua oso politxa, ez? Esa esaten duzu, bueno, Bai, bide grafikoak tal, baina egia da fisikak armiarmasarenak, gero txintxilikatzeko eta salto egiteko leku batetik bestera, ba, nahiko txukuna gala. Bai, gantxo hon dauen, jokuek beti irakatzen du gehiago, hori zelantzari parik, eta hemen hori zainduta dagoela moten du. bai, eta Bai, gainera bai. zintzelikatzen jutea beti flow horrekin atsegina izaten da, ez? Alde batetik bestera saiatzea kombinazio horiek egiten, ahalik eta denbora gehien txintxilikatzen jutea, eta nahiko... Bai, oso harina moten da, Hori. ez da jolasterakoan. Bueno, Bai, nire betxe jolasteko gogak emostez, bai. Eta hala izango da gainera, Steam plataforman dago jolasa salgai, eta, bakizuten bezala Steamek valorazio sistema bat dauka, iritzia emateko, eta Webtek, valorazio nahiko positiboa lortu ditu. Azken fina, horrelako jolas txiki bat izateko, ez dena oso ohiko izaten, askotan. India honak valorazio positiboa izate dituzte, baina, Eta, Steamen bakarrik ez daukezute erosteko, ideia baldin daukezute, baita ere GOG-en daukazute, Good Old Gamesen, eta baita ere Humble Storean daukazute jolasa. Prezioa ez dakit ezaktuk izan den. Itxe momentuen bera pentsu deko da 6 eurotan eroslik, 6,4. Beira, jolas polita, adizkia, jolasteko, etxean txikia baldin mauzketzuta pixkat erakusteko, animaliekin, betiko esan duguna, ez? Adizkietasuna, kooperazioa, respetua eta guztia hauek. Eta gainera, esan dugun bezala, ez? Euskaraz jolasteko aukera dago, bai Windowserako eta bai GNU Linux eta noski Steam Deckerako. Baina horretarako jolasa ofizialki ez dago itzulita, jolasak ez dakarski euskarazko testuak defektuzki. Hortaz egin behar dezutena, euskaraz jartzen ere zuten lehenengo jolasa erosi, eta gero bi aukera euskatzute. Edo bat ibaios.eusera sartzen zeate, hau da, ibai eta os.eus. Edo baita ere, gemerauntzean web horrira sartzen maizute, beti goratzen dizuegu, daukazutela zerrenda bat euskaratuta duen bideojoko guztiekin, eta zerrenda hortan egongo da web, WEBBED, eta han ere izango zute esteka, zeurazki, normalen jartzen dugu ibaiozen horri aldera, eta agian ez dakit instrukzioak, ibaiek neko instalatzaile honak egiten ditu, itzulpenak. Misterio barik erabiltzeko instalatzaile dau, eta oso erreza da. Oso erreza. Linuxen bai badeko misterio txu gehiago, baina Windowserako urrengoa da ja euskaraz deko zogokua. Hori. Amendik animatu, jolasa merkede dago, polita ematen du. Eta gainera, beti euskeraz erostea horrek, jolasa hauek potentziatzen ditu, pena bat ofizialki ez dela sartu. Eta ibairi eskerrak eman, ez? Beste jolas bat itzuli dulako. Eta zerkezko makina. Eta baina behar duzuen, albiste nagusi bukatu duguz, baina laburretan ekarri goguz kusa interesgarritxuek, eta horrek asamaitxuko dugu irratzaia, beste 10 minutxuko goguz. Azteko da behin, zelan ez Steam Deckari buruz bertan egon gara, orduen azken egunerak ekarri behar dugu saiora. Ze probaldian estreinatu da Steam OS-en, bere sistema eragileen 3.6 bertsinoa, hobekuntza piloak karritze egiz izan, horre Linuxen kernela, KDE Plasma, Arch Linux, mesa grafikoan driverra ordenak egunerak eta jaso da bez, errebendimendua eragotute, sistema eragileen beran egunerak eta bizkortute, hobekuntza orokorrak, ez, usan nahikotxu, ganera Bluetooth entzako behain bat hobekuntza dakaz, horre, bera gailue pizteko Bluetooth bidezko gaiuek edo beste erramintzak aukeratzeko bidien moten dozku, Appleen AirPodak erabiltzeko euskarrez hobetu dabe, hainbat egusa hor, ez da. Overclock kontrolak aipatzen dire, OLED bertsinoak, ez, Steam Deckan OLED bertsinoak ja overclockin egiteko aukeri eukitzen man, baina oin LCD bertsino zarrantzat gehitzu dabe, inger pizkat gehiago emoteko bidiez lortu dabe adituentzat, Deckan dock ofizialantzako hobekuntzak, SD txartela sistema bilaratzeko bide bezala sartzeko aukerie,
gauza pillo hobetu da bez, baina bai esan behar da, momentuz preview edo aurrerapen moduen, estrene dela SteamOS 3.6 hau. Hau da, Steam Deckak eguneraketa jasotzeko 3 kate dekoz, egonkorra, stable izango zena, gero beta eguneraketak, eta bukatzeko preview izango zena, probaldi zen dauzenak. Orduan horra, katzak egon leikez, normalin ez da ezer garrantzitsu pasetan, baina bai kontuzuki behar da ez, alako eguneraketagaz. Baina, Valvek esan dugunez, eguneraketa eta hobekuntza piloa gehitzen jarraitzen dugu Steam Deckantzat, orduen, interesadeko zununtzat, edo bintzat gaiu eberadeko zununtzat, probak etxeko aukeri deko zue SteamOS 3.6 honegaz. Lander eta Damian, zuek zeaten ez Steam Deck baten jabeak, probatu ez duta? Ni oso sartu. Oinoko orokoren nahiko ondo da beste gaur egun, ez dut holan faltan boten gaur egun jolasten abilen jokuetan potentzi ekstra hori, orden momentu zitzaran nengot. Zu gainera, Lander bai ipintzen dituzu betak, ez da? Beta bai, justu untxe betan dekot, batez be, Steam familiak aukeri irabiltzeko betan egon behar dalako. Soinuko ez da urten, modu gonkorri. Baina bestela, danetarik, segun momentu, Nik estable daukat, así que imaginatu. Nik itxaron got, eta gainera egia da ez daukatela hastie handirik erabiltzeko, así que ez daukat presarik. Baina gustatzegat pila bat, nola da bizten lanian, eta hasieratik bukaerara zelako mimuaz tratatzen daren Steam Decka. Osea, eske izan da kristonetako gailua hasieratik eta bukaerara. Osea, irten zan gailuan ez, hardware aldetik be, kristona izan zen, eta zela mimatu eta zaindu daben, denbora danean, flipantia da. Eta indotzan mesedia be bai sistema eragilari, GNU Linuxen oinarrituta, gozada bat. Horregaitik esaten da, zeneri gero ikuste Rock Ali eta hola, eta eske ez nabe tentatzen bapes, acero. Horre, Rock Ali aipatu duzule, pertsino barrizea aurkeztu dabe, Asusekoak. Rock Ali X deitzuko da, isa, eta antzekoa izango dela moten deuz, prozesadori eta pantai ematen duko dabez, gero aipatzen da bateriz hobetuko dela, RAM memory zebe bai, Windows 11agaz batera erabiltzen daben Armoury Crate interfase edo software hori hobetu ingo dabela. Baina, oinoko ez dugu kontsoli bera ikusi, Rojalai barrize ikusi, ekainak bizen aurkezpen berezi bat ingo dabe, osak itxaron enbierko daz. Baina, ni momentuz, bentset, zudin josuna, Steam Deckagaz oso pozik, ganera, erundabe horren besteko erritmoa eguneraketakaz, ja, erdia estute egotela ez, hasik eran zan ibiltzen nintzen. Horren beste gauza sartun dabez, hasik eran ondo goten zan arren, gaur egun, azteko alderik, baina gatza dala jarraitzi ez, ritmo hori. Hori ez da txarra, ez? Alderantziz izaten da txarra. Aktualizazio sartu eta zerbait izorratzen dizutenean. Bai ez, baina eske funtzionatzen da ondo, eta gainera gero egoten die pluginak eta modak eta ez dakite, dakizuen, ero erabiltzen dozuenak Steam Decka, Epiken be, lortzen ditugun joku horrek ez, izan dena normalean musutruk eta hori dana, badago plugin batoin berria, orain arte heroiketa izan dienak honek, badago Junk Store, Junk Gidoi Store, izena daukan plugin bat, eta adibidez gehitzen dutzu Steam Deckera zuzenian jokuak, eta oso eroso, eta liburutegian izango bazinoan bezala. Eta holako gauzak irtetzen dieten gabe, oso ondo funtzionatzen dau, ez dakit, entorno guztiarekin, eta benetan da goza handi bat. Balfek beraketzen da belaragaz, eta komunitatien agaz, kosa pila de kosa, ez dakiri bada. Izen kurioso aukeratu dutena, Bai. Azkenean hori dalako, ez, pixka. Dana bertan sartu, eta... Bai. Aurrera goaz neba duzuen, Steam Deckan, SteamOS-en eguneraketa hau itxitxe. Eta Nintendo 64 begire jarriko gara, baina ez guztiz, beste gaiuetara baino. Nintendo 64ko bideojokuri bizi berri bete moteko tresna bat jaizo da, berkonpilazio estatikoa erabiltzen dabe Nintendo 64 recompiled detzen da. Zerretzen dugunek, azken hilabetetan ikusi dugu, Super Mario 64 edo The Legend of Zelda Ocarina of Time PC-ko eta beste gailu batzutarako portak. Tresna honek, Nintendo 64 recompiled honek etzen dabena da, jatorrizko bideojoku honek hartute, beste gailutarako bertsio natiboak sortzeko bidie errastie. Untxe momentuen, Wise Guy deitzen dan bideojoku saliek The Legend of Zelda Majora's Maskerako
bueno, tresnie bakarrik argitratu deu, naiz eta pesti oinoko badauen, edozein jokuaz erabiltzeko aukeri emoten deu, baina ondin hor gezau trastietako bierri zena dau. Eta, bueno, atxoprobenen apurtxu betez, majoras más konegaz, PC-ko porta sortzia, eta oso ondo doa, ganera hobekuntza dakaz, ez da bakarrik joku ebera natiboki jolastu alizetie, pantalla zabalantzeko euskarri zedakar, 60 FPS eta jolasteko aukerie, giro kontrolak, apuru danetarik ez, eta magia hautze da egiz esan, modu oso fidelien, zehaztasun mailan dizedekola epatzen dugu ez, aldaketa hau etxerakoan, itzulpen hau etxerakoan PC-ko porta sortzeko. Eta orduen da azkenien jatorrizko jokure jolasten egotie gaur egungo aukera grafikoakaz, ezta? Eta bestelako gauzatxuekaz. Orduen, ametik aurrera ja hasia lasterketi ez, tresna hau publiko indeu, beste edonok, beste Nintendo 64ko jokuekaz port bardinek etxeko aukerie emoten hasi da, osak, ja gaurtik aurrera hasiko gara, bestelako gauzek ikusten ez. Sortzaileek berak Superman 64gaz edo beste hainbat jokuaz, Rocket Robot on Wheels adibidez aipatzen deu, horren portak berak utzi deuz, baina gaurtik aurrera ja, Banjo-Kazooie edo Paper Mario edo alakoakaz, gauza bardinik ikusko dugu. Justu irudietan ikusi deu eta erresoluzioan antzematen da reskalatu daukala eta asko zobetu ikusten diala, baina bat konparaketa bat zegoen FPS-ena originalana eta oraingokoa eta haze diferentzia da ona. Eta 10-etik 60 pasatzean. Eta hori majorako gota marrok itzen mazela, baina Ocarina of Time-en PAL bertxinoa 18 FPS eta mobitzen zan hori. Orduen hor aldaketa nabarmena. Bai. Bai, ez bakarrik hori ganera adibidez izpizen trazaduria, hau da ray tracing gehitzeko aukeri egonda, hor bildizan maieran jartzen duz adibide batzuk eta bar, eta ikusgarrez, hor bai egiz da, hartu dabezen geuzak. Hasi gara. Bai, hasi gara, ja zeiterbia eta ja esaten dozko, bueno, ja bukatzen joan bia esate, eta landerri aztejako konexioa puskat kale egiten. Baina, bueno. Bueno, lander nazu neuke iten de Pokemonena, urrengo albiztea? Bai, ados. Vale, bueno, jaen bat irratzioetan komentatu dugu, proiektua dagoela Gamerauntzean, komunitateak parte hartzen duna, Pokemonen Pokédex euskaratzen ari diana, eta bueno, Julen aiztaran ari da euskaratzen, prozesu horretan, eta bueno, albiztea jakin dugu, ja laugarren belaunaldira iritsi dela Pokédex euskaratutako hori, 107 Pokemon gehitu ditu, leheno zauden guztietara. Eta bueno, pila daukade ez, ja generazioneko mitikoa da hau, ez da, guztira 8 generazio bederatzi dauden, enez gogoratzen, baina bueno, hemen Pokemon oso mitikoa daude, Palkia, Groudon ez bargatu, Giratina eta beste batzuk. Eta, bueno, guzti haueki itzuli ditu eta bueno, euskeraz dauzkatzute. Harritu nahi da Giratina mantendu dula. Ez dakit Pokemon horren jatorrean ondi datorren izan da, baina, bueno, berdin mantendu du. Eta bueno, gogoratu saiatzen dela euskarara itzultzen, azken finean Pokemon gehienak beraien jatorrizko hizkuntzan daukate izena sortuta da jatorri bi hitzen kombinaziotik edo datozenak, eta bera ere zehatzen da, kombinazio horiek euskaratu eta hortik kombinazio horri behar sortzen, ez? Eta izenak horrela ateratzen. Eta bueno, pixkana. Adibidez, igual, adibidie jartzeko menida ez da, Torterra, danok ezagutzen dugun, ez? Azikerako Pokemon horretariko bat, Turtle gehi terra da, ingelesez. Eta euskeraz lurtoka itzi deu, lurra gehi dortoka, ez? Orduan, alako hitz joku ekenje osatu deuz euskarazko Pokemonan izen honek. Bai, eta, bueno, ja Pokédexak ja bastante potolo egiten nahi da, ia 500 Pokemon dauzka, 483 ezaktuki. Eta, bueno, oraindik, esan duten bezala ez daki ziur, 3 edo 4 generazio gehatzen zaizkion aurretik, baina, bueno, martxa honetan, momentu bat iritsiko da, non ja eguneratuta eukiko duen guztia. Eta oso ondo, proiektu nahiko polita da, nahiko berezia, eta, bueno, hor daukazutena Gamerauntzeagon horria aldera sartzen bazate, hor daukazute
goiko aukeretan, Pokédexa euskeraz ikusteko aukera. Hori da. Esan behar da bai, ez dizela bakarrik deiturak, deskribapenak, evoluzioak, datu orokorrak, estatistikak, alako danak euskeraz dauzela be bai, orduen, ja Pokédex osoa dala, berez. Hori. Eta, bai, hau esan da, azkenengo albistetxutara paseko gara gure baduzuen, tan hori, bueno, sustien arrapidozkune, edo aldatik espero gendun, baina ez ja kaleratxie. Ze Hades 2 sarbide goiztierren heldu da ja Steam eta Epic Games plataformatara, eduki pilo bateaz ganera, ze bueno, aste batzuk proba tekniko aukiban, lehenengo guniegaz bakarrik, eta garatzaileek superjaentekoak esaten bien, ez? Sarbide goiztierra azterakoan, eduki gehiagoa helduko zala, baina azkenien ize joku osoa kaleratu dabe kolpien, Hades originala kaleratu zaneko beste eduki edo gehiago dekoz, bigarren joku honen early accessak. Eta ganera, datozen hilabetitan, eguneraketa handizek agindu da bez, tartien zuzenketak eta aldaketatxuk kaleratzen jungo dire, baina hilabete batzuetan ikusko dugu lehenengo eguneraketa handiz izango dana. Balorazio bikainek jasota zideu ibilbidie, sekulako arrakasti eukideu, ja 11.000 erabiltzaile baino gehiagoan iritzi positiboak biltzen deuz early access honek, orduan topera dire. Eta bueno, urte bukaerie heldu aurretik ja kaleratzeko asmoa dekiela 1.0 bertsio horretara heltzeko asmoa agertu dabe egileek, baina ez dabe guzti zehaztu, igual berandu tingo dabela aipatzen da. Baina bai, jolastute ikusten da, jokuen ja elementu nagusi danak egin dauzela, guze piloa dauz, armak, objektuek, pertsonaizek, gune desberdinek, orduen hainbat eta hainbat ordu sartzeko aukeri duko dugu early access honetan. 29 eurotan estrene da, eta bueno, lehenengo bertsioa, 1.0 bertsioa estrenetan danerako, presizioa igotzeko asmoa dekie. Eta hori, PC-erako bakarrik jaso dugu, baina berez, ja behin betiko jokuek kaleratzen danien, kontsolatara eramateko asmo hori behartu dabe. Pozgarria jendeak ondo hartu izana, eta itxura batez jolasona izatea. Eta ja, sarbide goiztiarrean atera bada aurreko Hades baino eduki gehiago horrekin, txalotzekoa. Bueno, hau izan zen, puntazo bat, ez? Roguelikeak maite dituanak akziozko roguelike honek eta estetikoki daukan potentziakin, nire ustez, kristonetako aukera, gustatzen jakona ibiltzeko. Niri egia da jokua bera, lehenguak ez ninduala engantzatu, baina, bueno, nire egia da roguelikeetan nesela asko ibiltzen, baina beste saiakera bat emoteko moduan, bai, Bai, berdin, nire berdin. Probatu nuen, artistikoki espektakularra da jolasa. Itzu gutxi izan daiteke hor, ikustean ekoa da bideoa. Ez ninduen engantzatu momentuan, baina bai, saiakera eman behar diot, ze roguelikeak gustatzen ezkit, eta mundu guztia jolasona dala zaten badu, zerbait baduka. Igual gehiago tardatzen dit pixket engantzatzen, baina saiakera eman behar diot. Gehizenok posik itxi duzku gehizien hori, Hades 2 estrenetie, baina hasta izen Ubisoften eta Evil Empireen kasue, ze euren The Rogue Prince of Persia, gaur bertan, bizer maiatzak 14 kaleratu bierzana early accessan, atzeratzi erabaki dabe, irratzaile hasi baino ordutxu bet lehen hau jakin dugu maiatzako 27 atzeratu dabela, trailer barrize kaleratu dabe, oso itxuruan agaz, orduan, ia maieran beste roguelike antibetuko dugu, probetako, PC-erako. Bueno, beti izaten dena ez, hobeto beranduago geizki ateratzea baino. Nahi ondo irutzen zaite. Berandutzea ez da izugarrizko, ze 2 aste atzeratu dute. Nik uste 2 aste itxaroteko arazo handirik ez dagoela. Eta beira, horrek margen ematen badiote sarbide goiztiarreko jolasa bera ere pixe pulituago ateratzeko, nik uste kexa askoz dela ongo. Hori kontuen hartun, atzeratu da biela, Hades egaitxik, hori izen da itxakize. Ez da bela preste ukin ez ezebez, Hades urten delako. Zan da, honen kontra zindu goen ezebez, orduen... Ja, ezke sorte txarra da justu Hadesekin parean tokatzea. Bai. Beste barik, ez dago ezebe komentatzeko hori estrategia da, eta listo. Hori zea. Ez dakit, zerbait gehiago komentatzen nahi duzun hori buruz, edo ia izten joan bihargan. Ez, nire ustez ja honegaz bukatutxat, apurru bete Hadeseri buruz gehiago berbetakotan egon gara, baina hurrengo baterako txiko dugu.
Hori, Bueno, hori da. Eskerrik asko entzuten egon zaten guztiei, eta txatean egin dituzuen komentario eta ekarpen guztiegaitik. Eta, bueno, datorren astian egongo ga berriz. Hori. Hori ze, aia datorren azien espadauen Ocarina of Time frame rate horregaz, zuzeneko etzen, eta saiatuko Bai, gara. kontutan izan, guk hemen zuzenekoan dana bideoan ipintzen dugula. Ero bideoan, ero iruditan, eta hor beti daukezu aukera, hitz egiten ari garen jokuei buruzko irudiak ikusteko. Bai, hori beste barik, ez tozu ez galtzen, baina, bueno, aukera baldin badaukazu gero, aipatutako jokoak eta begiratzeko, edo gamerontxea.eusen dauden albisteak, beti osatuko dau pixkat. Kurarpeiz egaltzen da bez ez tala bitxi, Ja, hori igual txarrera. Baina, bueno, aurretik gazte euritsua datorrela ustez, eta auka jendeak aprobetxatzeko eta jolasten ibiltzeko. Eta ja, konexioa galtzen eta desbariatzen azten baldin baga, baina, honena, agur esatea eta ondo ibali. Hori, horrengo arte. Ale, Zerrik asko.